Zazpigarren istorioa. Merkatari baten buru argitasunak eta sotiltasunak atxo bat tronpatzen du eta haren alabaren ohorean salbatzen. Parisko hirian bazen merkatari bat auzoko neska batez maitemindua edo, hobeto esateko, neska maiteminduago gizonaz gizona neskaz baino, zeren gizonak neskari egiten zion maitasun eta zaletasun itxura, maitasun goratuago eta ohoragarriago bat estaltzeko baino ez baitzen. Neska, ordea, engainatuta zegoela jakinean egon arren, hainbesteraino maite zuen, non ahaztua baitzuen emakumeek gizonak usatzeko erabili ohi duten modua. Merkatari horrek, neska topa zezakeen lekubetara joateko lana luzaro hartu ondoren, nahi zuen lekura etorrarazten zuen gero. Haren ama, zinez emakume prestua, ohartu egin zen horretaz eta debekatu egin zion merkatariarekin hitz egitea. Edo bestela moja sartuko zuela. Neskak, ordea, maitasun handiagoa zion merkatariari amari beldurra baino, eta lehen baino ere gehiago ahalegintzen zen haren bila. Eta behin gertatu zen jantzigela batean bakar-bakarrik zegoela, merkatari hori sartu zala han eta horretarako leku egokian zegoenez, harekin ahalzan bezain bakarka hitz egiten hasi zela. Baina hara sartzen ikusi zuen gelazain bat lasterka joan zitzaion amari kontatzera. Eta hura asarre bizian azaldu zen. Eta alabak ama zetorrela ikusi zuenean, negarrez esan zion merkatariari. Agi adizkidea, garestiatea behar zait une honetan zuri dizudan maitasuna. Ona hemen nire ama, betidanik beldur izan duen eta susmoa izan duena egiaztatuko du eta. Merkataria etzen bat ere larritu horren bestez. Neskaren gandik aldendu eta amaren aurrera joan zen. Eta besuak zabaldurik alzuen indar guztiaz besarkatu zuen. Eta haren alabarekin solastatzeko erabili ohi zuen zuhartasun berberaz, ohatzen baten gainean bota zuen atxozarra. Hari hain bitxia iruditu zitzaion jokamolde hura, nun ezbaitzekien zer esan ezpada. Zer nahi dezu? Ametxetan ari zara? Baina hala ere, munduko neskarik ederrena baliz bezalase jarraitzen zion atzetik merkatariak. Eta morroiak eta gelazainak laguntzera etorri zirelako, izan ez balitz, alaba ote zebilen beldur zen, bide beretik joango zatekeen bera ere. Horrela bada, indarrez askatu zuten atxo gaixo hura merkatariaren eskuetatik, baina inoiz ez zuen jakin ahal izan, zergatik bairarazi zion tratu txarrura. Bien bitartean, alaba ezkontza bat ospatzen ari ziren gertuko etxe batean babestu zen, eta merkatariak eta neskak askotan barre egin izan duten geroztik horretaz, bat ere ohartu etzan atxoaren kontura. Honela bada, ikusten duzue, Andreak nola tronpatu zuen atxo bat, gizon bat solitasunak eta nola salbatu zuen neska baten ohorea. Baina merkatariaren eta atxogaren izenak eman nahiko lizkizuekeenak edo merkatariaren duintasunak eta atxogaren itzumena ikusi zutenek beren kontzientziaren beldur handia izango zuketen eta ez zuketen barre egingo. Aski iruditzen zait, historia honen bitartez frogatzen badizuet, gizonen buruargitasuna emakumeena bezain ernea eta lagungarria dela premia duenarentzat, haien eskuetan erortzeko beldurrik izan ez dezazuen. Zeren, zuen talentuak huts egiten badizue, haiena preste eukiko baituzue zuen ohorea babesteko. Longarinek esan zion. Benetan, irkan, aitortzen dut ipuina atsegina dela eta trebezia handia, baina ez da neskek jarraitu behar duten eredu bat. Sinetxitanago badirela gustatuko balitzaie postuko zinatekeenak,
baina ez zara zure emazteak edota bere ohorea plazera baino gehiago estimatuko zenukeenak jolas horretan parte hartzea nahi izateko bezain eroa. Iruditzen zait ez legokeela bat bera ere zuk baino hurbilagotik zainduko lituzkeenak eta horrelakorik egitea zuk baino hobeto eragotziko liekeena. Hala NFDA, esan zuen Irkanek. Zuk diozunak horrelakoren bat egin izan balu eta nik ezer jakinez, ez nuke gutxiago estimatuko. Eta ez dakit norbaitek horren ongi jokatu duenik eta ez jakinda fini atsekabeak. Parlamentek ezin izan zuen isilik egon eta esan zuen. Ezinezkoa da gizon gaizkilea susmagarria ez izatea. Baina zorionekoa da aukerarik eman ez duelako susmopean jarrezin daitekeena. Longarinek esan zuen. Ez dut inoiz ikusi keerik egiten ez duen zu handirik. Baina bai kea zurik etzegon lekuan. Zeren gaitza baden lekuan ezagutu bezain maiz susmatzen bai dute gaiztoek gaitza ez dagoen lekuan. Orduan Irkanek esan zion. Benetan, Longarine, hain ongi hitz egin dezu arrazoi gabe susmopean jarritako emakumeen ohorearen alde, non zuri uzten baitizut hitza 8. historioa konta dezazun. Baina ez iezaguzu negar eginarazi. Oizilia Andreak, emakume prestuak gehiegi goraipatzeagatik eragin digun bezala.